Loreak eta pertsonak. Maitasunarekin zaindu ezkero ederrak ageriko zaizkigu zimurtuko direnean ere. Loreak ditugu maitasunaren ikur. Zergatik moztu behar dira maitasun adierazpenak egiteko. Zergatik etzaile hiltzen uzten toki egokian. Lore batzuk moztu ohi dira, gero landare beretik lore berriak sor daitezen. Sortu, loratu eta zimeldu. Edo bestela esan da. Jaio, hazi, bizi eta hil. Mari, telefonoa. Bai? Ze modu zoporretan? Eta umeak? Saiezu lasterre egongo dela amatxo beraiekin, bale? Utzi inbertzaitut, bihar egongo gara.